Venga, ba, nik daukat karatula bat eta guzti, ez? Ea ba, hemen dituzue BTN-eko azken albisteak. Obsolesentzia programaturik ez duen albiste batekin natorkizue. Etxe bizitzen prezioak gorakako norabidean jarraitzen du Euskal Herri osoan. Orain, ezin da ez da igorren bizi. Euskal Herrian bizitzen jarraitu nahi duten Euskal Herritarrentzat oion izan daiteke aukera gutxietako bat. Aldiz, gurean pisua erosi nahi duten ipar europearrentzat kostaldeko hiriburuak disponible daude. Bilbo, Donostia edo Baiona esateko. Mugatik besteko albistekin jarraituz, iparraldeari ipagalde deitzea modan jarri da Hego Euskal Herriko gazteen artean. Berriro ere, modaz pasatzen ezaigun albistea da hau. Hegoaldetarrok iparraldeari kasu putarik egin gabe jarraitzen dugu eta gurea da bion arteko harremanaren igatzea. Ertzetik, ertzera jarraituz, 33 egun besterik ez dira falta All in the House Freestyle txapelketaren finalerako. Wow. Gasteizko gaztetxean ospatuko da urtarrilaren 25ean eta emozio fuerteak, kultur plan alternatiboak eta zure komfort zonaldetik irtetzea gustuko baduzu, hauxe duzu urtarrileko plan paregabea. Edo nola ere, albistegi honetan gogorarazi behar dugu hau ez dela bertsoari buruzko podcasta. Gipuzkoako txapelketa joan zaigun honetan top bertsoa zerrendan mugimendu nabarmenak egon direla notizia txundigarria izan ziteken eta azken programa izanik datu txiki bat besterik ez dugu aipatuko. Top bertsoa zerrendako 3. postua hartu du Aner Euskitzeren zaruzko agurrak. Saio Alkaizak 2021ean Nafarroko txapela irabazi zuenekoa 4. postura jaitsita. Anerrenaren aurretik jarraitzen dute 2017ko txapelketa nagusiko Irungo saioko Maialen Lujanbioren bakarkakoak eta lehenengo postuan Maritxu Norazoazek. A ber, Anerren agurra da aportxo bat, Maritxu Norazoaz. Gauzak horrela, top bertsoa zerrendaren gailurrak bertso kuirrez josita jarraitzen du. Izan ere, Aitor Altuna lankidearen argitaratu gabeko igerketa baten emaitzak dionez, Maritxu eta Bartolo elkar gustuko zuten 2 mutiko ziren eta ardo txuriarena ez dago azaldu beharrik. Ikertzailearen hitzetan, 20. mendeko begirada cis-heterotik bertsoak interpretatzeari utzi beharko genioke. Iragana gaur egungo ikuspegitik interpretatzeak kalte latzak ekar diezaizkioke ikerketa zientifikoari. Bertsotik kantagintzara igaroko gara, Benito Lertxundi musikari oriotarrak erretiroa hartuko duela iragarri du aurten. Musikarekin jarraituz, honekin itzultzaile bat beharko dut, Mikel Erentxunek Navidad izeneko diskoa atera berri du, eta besti batean, Ahora el sueño es real, Santa está en San Sebastián. Orain ametsa egia da, Santa Donostian dago. Hitzak idatzi ditu. 5 segunduko isilunea berri tragiko honengatik. Gabonekin amaierara iritsi gara. Aurten ere aita gehienek oparitan galtzerdiak jasotzea espero da. Amonen elkarteak pijamak oparituko dituztela iragarri du eta nola ez, amek hartuko dute jaialdi guztiaren koordinazio orokorra edizio honetan ere. Azkenik, Euskal Herriko autopistak ez dituzte liberatu eta azken 376 egunetan gailendu den albistearekin amaituko dugu. Haizea arrana da, urte osoan zehar izan den moduan munduko pertsona guapena. Bikaina. Latza albiste.